Eskerrik asko gaur honean gertu zeaten guztioi. Eskerrak ematen hasita, eskerrik asko parte hartu duzuen guztioi. Antolatzen lagundu diguten guztiri, kartela egiten lagundu duen Karolai. Eskerrik asko epaimaieko Isabel Agirresarobe idazle, kontalari eta artista polibalentea. Eta Ola Zaiur, iazko garaietako bat. Eskerrik asko talden hemendanok ibilidea. Haupa guri. Eta hoxe, eskerrik asko zuei da nahi zuek egiten dezuelako Etume eta literatura lehiaketa. Txalo bero bat zutako. Eta bueno, besteik gabe. Izena esaten jungo gea, eta banaka, zuen izena esaten duen deunen, zuen zer tokatzen danean. Eta hori, Epaimaieko ze jende jatorronek emango dizue diplomata oroigarri ozea. Eta hori, ea, amatxo triste dago Josu Galdós Barkin. Bakardadea, Noelia Pérez Alcalá. Txalo bero bat mesedez. Gelako baloiak Iñaki Agirresarobe Arzalluz. Eta hori gustatuko zaizue, hasiera oso polike. Giltzak Uxue Fernández Lasa. Gure karnaba polita idazlanaren egilea Antonio Mangas Trigo. Urrengoa, hau bekau bizkotxoa, Ainhoa Urizarbe. Iñigo Arrijasotzailea, Erika Cedillo Rodríguez. Txalo bero bat, mesedez. Kaxak, Mikel Rezola García. Txalo bero bat, mesedez. Urrengoa, Mendian Arriskua, Ekine Balerdi Goitia. Txalo bero bat, mesedez. Mirenen saiakerak, Inmaculada Matxinandiaren Azuaga. Natura arnaztu nahi dugu, Xabier Aramburu Muguruza. Txalo bero bat mesedez. Roletan Kulunkan, Leire Iturrioz Azkonobieta. Txalo bero bat mesedez. Udaberri magikoa, Oiana Lizaso Matxain. Txalo bero bat. Unax eta Kiraren emozioak, Amaia Murugarren, Merino. Txalo bero bat. Hauain, aipamenak. Lehenengo aipamena, San Jose Lorea, Nerea Iraola Jauregi Berri. Bigarren aipamena, Txomi Xagua, Egorta Larrañaga Badiola. Eta azkenik, aurtengo txapelduna, Aitaren Kutxa idazlanarekin, Iñaki Turriza Domingo! Horarioa, Etume eta literatura lehiaketako sukaldari ofiziala Iker Alduntzin bera etxe, txalo bero bat! Deno, Etume eta